Askok gogoan izango dute 2013ko Iruñeko San Ferminen hasiera. Uztailaren 6an, Euskal Herriko ikurrinak festen hasiera 21 minutuz atzeratu zuen, udaletxeko agintariek horrela erabakita. Aurrez, anonimo talde batek, segurtasun kontrolei burla egin eta teilatu batetik bestera, ikurrin erraldoi bat eskegi zuten, txupinaren balkoia estaltzen zuena. Irudia mundu osora zabaldu zen hedabide zein sare sozialen bidez. Batzuen haserrea eragin zuen eta beste batzuen poza. Baina argi dagoena da, aldarrikapenarekin asmatu zutela bultzatzaileek. Hurrengo egunean, Berria egunkarian, ekintzaren xehetasunak eman zituen Behera San Fermin izeneko anonimo taldeak. Aurrez, Twitter sare sozialean iragarri zuten aurpegia estalita. Txupinaren egunean ordea, bizarra faltsuekin mozorratuta aritu ziren. Beraien aldarria argi utzi dute. San Ferminik ez dela izango, boikota egingo dietela. Uztailaren 14ako berriz, ekintza berri bat iragarri dute, zein izango den aurreratu ez badute ere. Festa, aldarrikapena eta umorearen gainetik, Iruñeko San Ferminak nahi bezala bizitzeko aukera dute hurbiltzen direnek. Ereduak, proposamenak eta parrandak nahi erakoak dira.